Lehen bizi. Askorentzat bizitza superbibentzia da, eta oinarriko baliabiderik ez dauke. Horrekin bat egin nahi dugu, zeinu baten bidez, ibilaldi bat eginez, euren eguneroko ibilaldi latza gogoratuz. Hori, gaur arratsaldeko 7:00 hasiko dugu, Karmengo Amaren elizatik otoitzalditxo bat eginez, eta Jorandik parkera joateko asmotan. Ondo etorriak izango zare danok, bihotzez gonbidatzen zaituet, eta Bilbo bueltan bazagoze, goizean be, ikusi daikezu ez, eskoletako neskato mutikuek egingo dituen tailer batzuk eta martxa bat. Hor behar bada ez da parte hartzeko, behar bada ikusteko eta gozatzeko, baina batez be, bat egiteko gure artean gitxien deukenekin.